Euskal Herriko gazte abesbatza ahots berrien bila dabil. Datozen 2 urtetarako 40 euskal gazte koralista berri hautatu nahi dituzte. Donostian egin den lehen hautaproban egoteko aukera izan dugu. Eskailera hauetatik gora egin duten gaztek ez dute pop izarrak izan nahi. Euskal Herriko gazte abesbatzan plaza lortzeko aurkeztu dira. Probatik atera berri, Xabi eta Jone. Urduri sartu naiz, urduri hasi naiz, baina behin abesten hasita urduritasun hori jundat. Ondo, bai, egia da etorri naizela, normal, baina eskailerak igotzean super urduria jarri naiz. Proban lehen begiratuan kantatzeko pieza bat interpretatu behar dute eta horretik prestatutako beste bi, bata gaztek eurek hautatutakoa. Eta niko geratuet Brownsen lead hau. Eta alemanez danez, puntu zaigina izaten da letra eta ahoskera. Hori menperatzeko partitura noarrak idatzi ditu. Gaur Donostian izandako gehienak abesbatzan parte hartutakoak dira. Oso maila ona ikusten ari gara. Zuzendari aldatu ala egiten da proba, beteranoi eta hasi berriei ere. Gazte, ilusioarekin eta potentzialekin. Koralista veteranoek ez dute zalantzarik. Denon artean laguntzen gara, supergirona dago, gero bidaiak egite ditugu. Kriston esperientzia dela, jende asko ezagutzen dizulako alde batetik eta musikalki asko aportatzen dizulako. Oso prozesu erresa da. Bilbon egingo denera joateko konbita egin dute. Ainhoa Izagirre Gasteiztarrak bezala, epaile hauei aurre egiteko.